Felice nauzituen hasiera emateko, denok alai! Gora Berrio! Gora Berrio! Bueno, eta pixkat animatzeko giro eder hau, duela ordu gutxi asmatutako abesti bat, bertsoak ez dira, baina abesti soltea da, Baina hemen jentea badauka papela eta hasiko gara abesten. Ia, ahotsa 3. Hemen gatoz, gazetako kofradia. Hemen gatoz, gazetako kofradia. El horrizoko, zedin nauziko jaia ospatzera. Ospadagugu, zuek eta gu, el horrizoko jai nauziak. Goaz eta! Berrio! Alaitasun da bakian, goza ezagun deno, aztereteko jai, eder eta monumental hau. Berrio! Orain, hau zarrera baino ez da izan, eta orain, gazetako kofraitxako presidenteak, emango digu bere jaien hasiera. Ia, aurrera. Opa, Lorixarro! Gaur, gazetako kofradizia itoko jaku, jaizai hasiera emotia. Hauten, kofradituak idatzi ziela 4 urte beteten dira. Eta zenbaki borobilorrak emozun atzakiziaz, hainbat ekintza egiten gabiz. Auzoko ondaria konpondu, argazki zaharren erakusketak antolatu, izan, baseari herrikoiak, baina gure kofradizia, arginetakoa eta minetakoa moruen, oindala 4 urte baino asko belean ezitor. Gure arbazuek, milurteko klaroie, euren auzotxoko lana, bizilagunen arteko elkar bizitza, eta baite jaixak be auzolandik oatzen. Auzpak auzodienetik, pasarrizetako andra eta gizonak, urtero azkilean elkartzen ziren. Euren arteko desberdintasunak, kanpoko inungo baite barik, auzoen konpontzen ahal egiteko. Urtero 2 personen ardura zan kofradizian zuzentzia. Eta badakigu jaunala, iruren moite baino gehiago, baseuzela kargu hori betetzen ebezen handarak be. Lorrizio, asko datu da oindala 4 urtetik ona. Baina bai orduen da bai oin, herriko bizitzak inarrizia gu geuga. Elorrizia Eta hainbat mendetan, herri honen aldierazgarri izan dan, auzolan eta elkarte espiritua bizirik mantentzia, geure eskuetan dago. Baina beraz harridan, aniztasunetik eta bakotxar bere arrotzuen. Gu behitzet, baduko guin urterako, beste 4 urterako. Bona, Elorrizia, Garrizarro! Bona, Felice